Bueno, egun on guztioi, eskerrik asko etorri zeratenoi eta streamen bidez jarraitzen ari zaretenoi. Gaurkoan elkarrekin lanean diru laguntza deialdia aurkeztuko dugu. Euskeraz eta erderaz egingo dut, bietara egingo dut. Eta lehenik eta behin, foru aldundiaren izenean gure elkartasuna eta animoak, gaixotasuna pairatzen ari diren guztiei eta ingurukoei. Baita ere aitortza, gure aitortza eta esker ona, lehen lerroan ari diren guztioi, bai osasun sailekoei, egoitzatakoei, hor garbiketan, azken finean lehen lerroan dauden guztioi gure eskertza eta baita herritar guztiei ere arduraz jokatzen ari gera. Hau oraindik ez da bukatu, oraindik lan bat daukagu egiteko eta ez dugu erlaxatu behar. Beraz, animo eta gure eskertza guztioi. Dakizuen bezala, elkarrekin estrategiaren enplegagarritasun lerroa da elkarrekin lanean. Etorkizuna eraiki zen, aterkipean jokatzen duna eta foru aldundiaren proiektu estrategikotako departamentuak kudeatzen duna. Elkarrekin laneanek etorkizuna eraiki zeren, aterkipe horretan bere modelua, bere eredua jarraitzen du. Hau da, gobernantza eredu iriki bat, lankidetzazkoa, lankidetza publiko eta pribatua garatzen dugu, lanbideekin ari gera, udalakin, garapen agentziekin, insertzio enpresakin, berez sarean lanean dihardugu, eta baita ere esperimentazioan oinarrituta. Eta kasu honetan, enpleguaren bitartez, gizarteko bazterkeria horren aurka borroka hori egingo dugu. Beti esaten dugu foru aldundiaren helburu nagusia zein dan eta, kasu honetan Gipuzkoa Europa mailan desberdinkeria txikieneko lurraldea garatzea da. Ezin dugu etorkizuna eraiki eta desberdintasunen aurkako borroka egin ekonomia lehiakor bat gabe. Ekonomia, gizartea eta gaina ingurumen ikuspegitik jasangarria izan behar duen, estrategia bat, ez? Eta elkarrekin lanean horretarako dago, estrategia integratu bat da, departamentu anitzekoa, sustapen ekonomikoko departamentua daukagu, gizarte politikako departamentua eta diputatu nagusiaren gabinetea ere gurekin elkarlanean ari dira. Kalitatezko enpleguaren bidez gizarte kohesioa hobetu nahi dugu. Eta horretarako elkarrekin laneanek pertsonak jartzen ditu erdigunean. Pertsonak egiten dituzte enpresak, pertsona horien prestakuntzak, gaitasunak eta jarrerak eragin zuzena dute enplegagarritasunean, lan merkatuko baldintzetan eta enpresa horien lehiakortasunean, eta horregatik esaten dugu enplegu hobea lortzea burutuko dugula, pertsonak. Enplegu hobea lortzera bultzatuko ditugu pertsonak lurraldean kalitatezko enplegu horiek garatu daitezen. COVID-19ak mundu mailako krisi bat ekarri du, hasiera batean osasun krisi bat, baina laster batean krisi sozial eta ekonomiko bat ere bihurtu zaigu, eta testuinguru honetan esaten dugu inoiz baino garrantzitsuagoa dela elkarrekin lanean bezalako proiektu bati, heltzea. Askotan esaten dugu krisi honen, aurrean aldundiak duen kezka nagusia, lehentasun nagusia esango nuke, kolektibo zaurgarrien babestea dela. Kolektibo zaurgarri hauek babestu egin behar ditugu. Eta arlo ekonomikotik eta sozialetik begiratuta, lan merkatuan txertatzeko arazoak dituzten pertsona horiek inoiz baino egoera larriagoan daude. Bazterkeriaren mehatxua eta sistematik kanpo geratzearen mehatxu hori are eta larriagoa da oraingo egoera honetan. Gizarteak babestu egin behar ditu, kolektibo hauek, egoera zailenetan dauden kolektibo hauek, eta ulertzen dugu bai babesa eta integrazioa elkarrekin garatu behar diren bi elementu direla. Eta horretarako kalitatezko enplegua da gakoa. Horretan dihardu elkarrekin lanean programak, eta horregatik da hain garrantzitsua, gaur egun bizi dugun egoera honen aurrean, programa hauek, garatzea krisiari aurre egiteko. Eta testuinguru honetan, gaurko gobernu kontseiluan onartu dugu elkarrekin lanean diru laguntza deialdia. Enplegua eta gizarteratze laneratzea sustatzeko. 1.200.000 euroko dotazioa dauka, eta esan bezala gaur egun bizi dugun krisi egoera honek eskatzen du berehalako neurriak ezartzea. Lehen bailen ezartzea neurriak, batez ere ekonomia eta sozial krisi egoera honetan aurre egiteko, ez? Zeintzuk detailera joango naiz, deialdiaren detailera. Zeintzuk aurkeztu daitezke? Bueno, eragile desberdinak ditugu aurkezteko moduan. Udalak, garapen agentziak, enpresak, insertzioko enpresak, hirugarren sektoreko eragileak, hezkuntza arlokoak. Eta zein eragile hauek, agente hauek martxan jarriko dituzten jarduerak, zeini zuzenduta egongo dira. Bueno, ba, kolektibo hauei, lehentasuna hauek izango dute. 16 eta 23 urteko gazteak, emantzipazio prozesuetan daudenak, kualifikazioa txikia dutenak eta gizarte babeseko langileetatik ja prozesu hori uzten dutenak, langabezia kronikoan bihurtutako pertsonak, hau da 2 urte baino gehiago langabezian damartzen pertsonak, 45 urtetik gorako pertsonak, genero indarkeriaren biktimak edo eta ahalduntze prozesuetan dauden emakumeak, kualifikazio gabekoak edo kualifikazio oso bajua duten pertsonak, eta bazterkeria egoeran daudenak edo egoteko arriskuan dauden pertsonak ere bai. Eta nola egingo dute? Ba, hainbat bide daude prozesu hauek garatzeko. Alde batetik, gizarteratzeko itinerario edo ibilbide integratuak lantzeko, enplegu prestakuntzako programak, hau da prestakuntza zentrua eta lantokia biak konbinatuta, lurraldean laneratzeko enpresak, insertzioko enpresa berriak sortu edo daudenak mantentzeko bideragarritasun azterketak egingo ditugu. Alde batetik bide berriak garatu, sortu, eta daudenak dibertsifikatzeko ere aukera daudenak ikusiko dugu. Bai, bueno, aktibidade berriak dibertsifikatuz edo inbertsioetan, aktiboetan, inbertsioak eginez. Pertsonei eta enpresei laguntzeko bitartekotza jarduerak enplegu agentzien bidez, eta, bueno, eskualdeko zerbitzuak sare integratuak sortzen laguntzeko ere balioko du lerro honek. Elkarrekin lanean proiektu estrategiko bat da Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat. Esan dugun bezala, gure helburu estrategiko bati heltzen dio, hau da, desberdinkeriaren aurkako borroka laguntzen digu, eta esan bezala, testuinguru honetan, inoiz baino garrantzitsuagoa da guretzat berdintasunaren aldeko lan horri jarraipena ematea. Kontrako arriskua eta mehatxuak inoiz baino larriagoak direlako. Eta hori dela eta datozen asteetan elkarrekin lanean indartu eta hedatzeko lanari jarraipen bat egingo diogu. Eta joango gara momentuan daukagun berritasunak eta zuei kontatzen, guretzako batez ere datorkigun krisi honi aurre egiteko are eta garrantzitsuagoa izango da elkarrekin lanean bezalako programa hauek indartzea. Bueno, como estaba diciendo en euskera, Elkarrekin Lanean es la línea de empleabilidad de la estrategia Elkarrekin. Se desarrolla en el marco de Etorkizuna Eraikiz y se gestiona desde el Departamento de Proyectos Estratégicos de la Diputación Foral de Gipuzkoa. Elkarrekin Lanean sigue la misma filosofía que Etorkizuna Eraikiz, trabajando un modelo de gobernanza abierto y colaborativo. Trabajamos en una colaboración público-privada con múltiples agentes como Lanbide, los ayuntamientos, las agencias de desarrollo, las empresas de inserción. Trabajamos en red, por tanto, y basado también en la experimentación, en este caso para combatir la exclusión social a través del empleo. El COVID-19 ha generado una crisis mundial. En un inicio, una crisis sanitaria, de salud, pero también se ha convertido en una crisis social y económica. Y en este contexto cobran más sentido que nunca proyectos como Elkarrekin Lanean. Como hemos solido decir muchas veces, el principal cometido de la Diputación Foral de Guipúzcoa en esta crisis, frente a esta crisis, es la protección de los colectivos más vulnerables. Y desde el punto de vista económico y social, las personas con dificultades para acceder a ese mercado laboral están en una situación de más riesgo si cabe. Tienen más cerca que nunca esa amenaza de la exclusión y de quedarse fuera del sistema. Entendemos que la sociedad tiene que proteger a quienes viven las situaciones más difíciles y entendemos que la protección y la integración son dos elementos que tienen que desarrollarse juntos. Y para ello el empleo de calidad es la clave. En eso trabaja Elkarrekin Lanean y por eso es tan importante para hacer frente a la crisis que estamos viviendo. En este contexto, en el Consejo de Gobierno de hoy se ha aprobado la convocatoria de ayudas Elkarrekin Lanean. para fomentar la inclusión a través del empleo. Es una convocatoria con una dotación de 1.200.000 euros y en la situación de crisis que vivimos exige esa necesidad de implementar medidas inmediatas ante ese escenario económico y social que tenemos. Por tanto, esta convocatoria de ayudas lo que busca es reforzar esa manera de trabajar que tenemos en red, movilizar al territorio y activarlo para combatir a través del empleo esa exclusión en este contexto de crisis. Yendo al detalle de la convocatoria, ¿quiénes pueden presentarse? Pues bueno, se pueden presentar diferentes agentes. Estamos hablando desde ayuntamientos, agencias de desarrollo, empresas de inserción, agentes del tercer sector, agentes del mundo educativo. Y las iniciativas que pongan en marcha estos agentes se dirigirán a los siguientes colectivos. Jóvenes de entre 16 y 23 años con baja cualificación en procesos de emancipación y salientes de protección social, personas cronificadas en el desempleo con más de 2 años de duración, personas mayores de 45 años, mujeres víctimas de la violencia de género y en procesos de empoderamiento, personas sin cualificación o con baja cualificación y personas que se encuentren en situación de exclusión o en riesgo de exclusión. ¿Cómo lo harán? Existen diversas vías. Por una parte, programas que aborden itinerarios integrados de inserción, programas también de empleo-formación, combinando el centro de formación con el centro de trabajo. Impulso a la generación y al mantenimiento de empresas de inserción en el territorio. Se financiarán estudios de mercado que contemplen la viabilidad, por una parte, de crear nuevas empresas de inserción o de diversificar las ya existentes vía inversión en activos o vía diversificación de las actividades que ya están trabajando. Promoción de actuaciones de intermediación por agencias de colocación, apoyo a la creación de redes integradas en servicios comarcales para activar esa inclusión sociolaboral. Elkarrekin Lanean es un proyecto estratégico de la Diputación Foral de Guipúzcoa porque persigue nuestro principal objetivo estratégico, que es la lucha contra la desigualdad. Como hemos dicho, en el contexto actual es más importante que nunca dar continuidad a ese trabajo en pos de la igualdad, ya que las amenazas y los riesgos en dirección contraria son más evidentes que nunca. Por eso, en las próximas semanas daremos continuidad al trabajo de fortalecer y extender el Elkarrekin Lanean. Os iremos contando estas novedades, porque entendemos que para hacer frente a la crisis que nos viene tendrá una importancia capital planes de empleabilidad como este Elkarrekin Lanean que tenemos entre manos. Hauxe da guztia gure aldetik, galderarik edo baldin badago? Bai, galdera bat dago. Onda Zerotik galdetzen dute, esta partida es específica en esta situación de crisis sanitaria? Esta partida es específica. Sí, es una partida que teníamos en el presupuesto para el proyecto Elkarrekin Lanean, para los colectivos más desfavorecidos que en esta situación de crisis, como hemos dicho, económica y social sobre todo, pues afecta todavía más a estos colectivos y la hemos reforzado con una partida plurianual. Otra pregunta también de Onda Cero. ¿Cuáles son los colectivos más vulnerables en Guipúzcoa en estos momentos? Pues yo resaltaría la lista que hemos comentado, ¿no? Sobre todo los jóvenes de entre 16 y 23 años que están saliendo de ese proceso de emancipación, las personas cronificadas con un desempleo de más de 2 años de duración y también yo creo que las personas de baja cualificación y las personas que están sin cualificación. Beste galderarik ez baldin badago, eskerrak eman eta hurrengo arte. Mila esker.